Bizkaiko Foru Aldundiaren kulturako diputatu Miren Josune Aristondok 2012ko Lauazeta sariak aurkeztu ditu. Aurtengo deialdian berrikuntzak daude. Lauazeta saria helburu honekin sortu zen. Irabazteko asmorik gabeko pertsonak, erakundeak eta taldeak publikoki saritu, eskertu eta aitortzea, Bizkaian euskara sustatzeko, zabaltzeko eta normalizatzeko egin duten ahaleginagatik eta lanagatik. 2012 urte honetan, 75 urte beteko dira Esteban Urkiaga Basaras idazlea eta poeta, Lauazeta ezizenez ezagunagoa, fusilatuta hil zutenetik, eta Bizkaiko Foru Aldundiko kultura sailak aintzatespena zabaldu nahi du. Horretarako, 2 kategoria berri deitu ditu 2012ko Lauazeta sarietan. Aurten, ohiko Lauazeta ohorezko sariaz gain, beste 2 sari emango dira. Lauazeta poesia saria eta Lauazeta ikusentzunezkoen saria. Horrez gain, aurten aitorpen honen deialdiak bat egiten du Gerra Zibilean Bizkaiaren kontra egin ziren erasoen 75. urteurrenari lotuta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatu duen oroitzapenezko egintzen agendarekin. Horietako bat apirilaren 20an egingo da Gernikan.